askotakoak, eta da, bat, bidegorrien sarea handitzea, beste bat, garraio publikoa, bai herri-barrukoa, bai herriz kanpokoa, eta luze, larga distantzia esaten horiek ere bai. Hori guztia, zartuta dago mugikortasun planean. Ekintza guztiak egitea, ez dakit zenbat kostatuko litzatekeen dirutzan. Orduan, planifikatu egin behar da, eta gero lehentasuna jarri. Aurrekontuak egiten direnean urtero, hor erabakitzen da. Bidegorrien sarea, proiektua badaude mahai gainean, badaude aurrekontuetan baita ere partidak horrekin hasteko, pixkana egin beharko da zerbait. Hori kontua da lehentasunak finkatzea, eta hori urtero udaletxeak aurrekontuetan finkatu beharko du. Guri tokatuko zaigu gero hori garatzea.